Prologoa. Tulongo presondegia, 1815, Frantzia. Emeretzi urte lan bortxatuetan eman ondoren, hoietariko 5 ilobarentzat ogia lapurtzeagatik, eta gainerako guztiak ihes egiten saiatzeagatik, 2460 zenbakia duen presoak, Jean Valjeanek, baldintzapeko askatasuna lortu du azkenean. Kategabeko bizimoduari ekin dio, baina ez du jendearen mespretsua besterik aurkitu. Nora ezean dabilela, dineko apezpikua izan da biozabalez hartu duen bakarra. Hala ere, urteetako tratu txarrek bihurriturik, zilarrezko plater bat ohostuz ordaindu dio apezpikuari bere errukitasuna. Poliziak berehala atxilotu eta lagundu dion gizonaren gana eramandu. Honek, babestu ez ezik, beste 2 kandelabro baliotsu erregalatu dizkio. Orduan, bizimodu berri batean,
abiatzea erabakitzen du. Montreal-sur-Mer, 1823. 8 urte igaro dira. Valjean, izen aldaturik, hiritar errespetagarri bihurtu da. Bere hiriko alkatea eta lantegi baten jabea da. Han, Fantinek egiten du lan. Maitzean ez errez daukazue, beti potro jorran zabiltzatelako. Gure txeta gurea, horatuko dira gozea, begurra da izatea. Gure gurea. Gana buena dator gure kaporala, eskuak astinduztazutan mazaina. Argibil daiteken atrepeti Fantini bizkorri ez badio jaso egin. Baita Andreak eta ezirko bat ordea iralanariekin orain negozio hau duzu zentzen alkatea izateaz gain beraz mesedez lasaitu eta arazo hau gaztu Neska honek nastu gaitu
Berrizkaia, Andreu zaia, marinelo badakigu non jokapaia. Andre derrak neska alaiak, astezoa itsasoan bazen garaia. Nola eukilu gabe gaia. Andre zerrak hemen gaudenak, gauean datozkigu bezero honenak. Andre alaia izumeria, zutik ibinetzen berdin eseria. Horma kontra presioan dira. Zatoz maite, zebitzi duzun hortxe. Politorren madal salduko dizu. Laukina du
adultanak ideaz. Izokatek bakarrik ez dakar. Ira maite ezin naiz presurik, ez dut azipizte handirik. Bizitzak ondo astinu gaitu, zatuz gurekin etzan eta beraztu. Ira maite egiztak astu, Ira maite eiozu kasu. Fantin loikerian guztiz galduta dabil. Bezero batekin borroka izan du. Giltzapean sartzera doazenean, alkatea agertu eta Fantinek bere bizitzaren historioa kontatu dio. Monfermileko ostalari baten etxean, alabatxo bat daukala esan dio, eta baitaren mantenurako dirua bidali behar duela ere. Valjean, Fantin kalera botatzearekin egindako hutsegiteaz jabetu da. Fantin oso gaixo dagoenez gero, poliziak ospitalera eramatea lortu du. Poliziburuak, Javert inspektoreak, Toulonen ezagutu zuen Valjean zeritzon preso bat eta alkatearen artean dagoen antzari erreparatu dio. Ni bezain egargale, hainbat miserable, ni nor naiz, izandako ezin liteke astu, bakarbitu edozein arrastu. Hile arte nere izena, gorde bezala naizena, ni nor naiz, gizon batek salbatu ninduen, eta esperantzarik ez nuen. Jaso nuen laguntza, eta bihurtu nutza, beste norbait lagunduriz, maitasuna berpizturik, ni nor
lo egin nire alzoi, ainotza da gaua eta denbora inazkardoa. Presaka hiltzera doguna, entzun hor haizearen urruma. Berehala izango da iluna, bihar kantatuko dizut guk biok dakiguna. Fantin denbora doakigu, ai fantin baina zin dagizu. Hormezie aurrak dabiltzazta, Lo egizu akean, dako zet, biziko da nirekin, aiko zet, eta jo ezer faltako. zuk mezie goiko zutik zatoz, Ni bizi naizen artean kalterik ez du izango. hotz nago, emaidazu eskua. Artzazu zure kargumea, Ekaitzean babesa, Ainko arren zaude lokartu artean, kozeti ezan ikusiko dudala esnatzea. Montfermil, 1823.
Sartu bestia, jarri zaitez, hemen nauzu zerbitzeko prest. Gainontzeko, ostatutan, trapuzarrak egozten zutan. Hemen ezaizu, ezer faltako, ostari zintzoa, ni naizelako. Etxeko jauna, morroia pala, agurtzeko beti eskuzabala. Lizunkeriak kontatzen ditu, bezeroak barreal garaza ditu. Mesedeak egiteko, beti gertu naukazu. Baina horren truke prezio bat ordaitzen baduzu. Etxeko jauna, ikuilu zaina, denak zerbitzeko prest baina. Pixutan kendu, urardoari, sosak manejatu lo dagoenari. Jenteak baiten hau eta, ni berriz guztu egin. Iturri ederraun Jesus lagundua agortu ez dadin. Ezeko jauna, ezeko zaitzen, ez dutzeko bat ere zalde egiten. Zira guztien, zerbitzaria, aberatzen maior como larria. Zira zoko pozgarria, zera berretzailea. Zuen parne galaga, Jesus zuen menpe ongilea. Sartu bestie, utzi dena, hartzaztu hemen atze dena. Zeraztuna, dakartzuna, lasaitu zazu ez duazuna. Antzarrak presta, grasak prikitu, probatzeak bat du, nahiko meritu. Hemengo jana, sinistezina, nahaztuta gero mokadu fina. Zaldien tripak, katu gibela, hola dirudi saltxitxa dela. Ezkongen hartuta dago, jandadan aztertu arte. Prezio ezin hobeak baina ekstra batzuk ja aparte. Kobratzen dira, arkakuzoak, espiluari egindako zoak. Leio bakoitza, 100 neizta betezkero zerriz burua. Prezioak egokitzeko, trampa ugari kontuan. Hau da kenioak ez zuzen agora, kobratzeko orduan. Ezeko baka, ez dutzeko bat ere zalde egiten. Zino guztien, zerbitzaria, aberatzen maior como larria. Zino zoko pozgarria, zuenaren erbainea. Abere taldea, Jesus neura etxerri zaintzailea. Ametzarra printze harkitzea, nor pentsa jauna zorri autopatzea. Etxoko jauna, naskagarria, sasi filosopo baztergarria. Kaskako zoa, bolter sakarra, beti dago preskoteko adarra. Kaskarrian ezer dueni, hori ezin da jaki. Jauna daki nola bizi izan naizen tipo horrekin. Ezeko jauna, Jauna eta erdi, zira zoko pozgarri. jarrerik ez egin. Zino guztien, maior gogoa. Moskortia minda izuri faltsua. Aberraria bereita, baina bere maztea. Edalontzia, gauza! Ipurdia pegorantza. Ondo autopa eta Hau da etxeko jauna. Kosetek
beltzak eta gorriak ezagutu zituen Tenardiertarren ardandegian neskame morrontzari gau eta egun lotuta. Valjeanek Cosette topatu zuen, basoan, ilunetan uretara zijoala. Aurra ostatutik atera alizateko, Tenardiertarrei ordaindu eta gero, Parisera abiatu ziren biak. Paris, 1812, 9 urte beranduago. Cosette, bere aita ordearen babespean, ezer faltabarik hazi da. Baina bere amaren, Fantine eta Jean Valjeanen iraganaren sekretuaren berri ez du oraindik jakin. Estudiante erreboltari talde bat iraultza prestatzen dabil. Hoietariko bat, Marius, Cosetteren amodioaz iraultzaz baino kezkatuago dago. Eponin, eskale behartxu bat, maite duen Mariusen ondoan egotearren iraultzan sartu da. Hala ere, egoera nahasi honetan, bada ondo pasatzen duenik ere, Gavroche adibidez. Txikia naizelako denek adarrajo. Txikia izan arremoldatzen naiz majo. Handiei diotxu edonta zerrepara. Lurra inguratzeko zuek añagara. Zizareak rit, barrazkioak zit. Erleak ez dena ez du horren murrit. Euliak eundaka, Versaillesen dabil. Erregarien arka, xoak ziz. Itzelesko gizona olia zen arren.
erleak ez dela ez du horren murrik, erliak eundaka, Bersaiesen dabil, erregiari elkarkuxoak ziz. Lainoetan zintzilik maizu jakintxua, komeni zaizu jendarruntaren tratua, unibertsitatea zekakazarra, hau da nere izakera ona edo txarra, txikiekin erne hasi bai gaitezke, ez gaitu beldurtzen handien itzalak, txikiak borrokan ez gara makalak, xaxa txakurrari kumea delako, obeduzu aldegen hasi ordurako, ze presgo de txikiak borrokarako. Zizareak egin, marrazkilloak zin, erleak ez dena ez du horren murrik, erliak eundakar, Bersaiesen dabil, erregeari elkarkuxoak ziz, erregeari elkarkuxoak ziz. Koseterekin egotearren, haren etxeraino laun diezaiola eskatu dio. Eponinek, bihotza erdibiturik, jakin baidaki Mariusen maitasuna ezin duela lortu, laguntzea erabaki du azkenik. Baina aitatxo, basoan galdutako orban naiz zuretzat oraino. Baina iso hori denak abo, balego, isilik gordetzea betirako.
ikusi, argia goian zabaltzen da mundua berriz hortaratzen. Bizitzan badago orain beste norbait beretzan. Hemen zai. Amore zase, bihotza bete, zer egin dut orain arte, ta zergatik izenik ere ez dakit. Mademoiselle, zer egin didazu? Kozet, ametxetan jaio ginen. Nola esan? Inoiz nire ez da Utziko gabe, Zerri negarekin. Hitz horiek ez dituzan. Ez niri, ez niri, ez niri. Gure zain, Valjean, oraindik justiziaren gandik iesi dabilenez, bere etxe inguruan dabiltzanak poliziakoak direlakoan, alde egiteko prestatzen joateko eskatu dio Coseteri. Egun bat, egunero destinukatean, kalbariora aldapa luzean. Behin zigortu ninduena, ezin du astuen ekrimena, egun bat. Naiz bizi orain arte, nola biziko naiz zu gabe. Egun bat, orain elkarrekin gaude, abiar zugandik aparte. egun bat ni bakarrik. Elkartuko denara, Eta berari ez zai ardura. izango naiz bidea. Zingandu dugun
Amestuz galdurik egotean dena aurkitzen nauenean Ibaia lañotxu dareia Zillarra ez baloiko euria Ta izarrak zuaitzetan diztira Eta behin betirako batzen gaituen dezira Ala ere ametsak besterik Ez direla goizean badaki Ala ere urrutin igandi Zuezatu galdu oraindik Maite dut baina egun sentian Juana da ibai ura bezala Beragabe ezer ez da bizitzen Zuaitzak igandu eta txoriak dira izitzen Maite dut baina orain duletzen Ametsak ez direla betetzen Nire gabe ezer ez dela aldatzen Bere mundua baitarra ezertaz jabetu Maite dut bakarrik amestu Adizue barrikadakoak Irte zeitezte guztiok humil Bere hala armak utzi Da bestela honil Ez dugu etxiko Ez amore emango Ez dugu etxiko Ez amore emango Aizuek, mutil badator barrikagatik gora. Eponin!
Adizue barrikadako jak, ezarete irtengo bizirik, Parizarrak ez baidatoz, hobeto zuezin.
Ireultzak porrot egin du. Baljanek Marius zauritua lepoan hartu eta lurpeko estolda kanaletatik zehar eramandu. Hala ere, Baljanek jakin badaki hiltzeko ordua etorri zaiola. Hemen zaude nire alboan, orain beldur gabe hilgo naiz bakean. Hartzazu nere azken aitorpena, irakur lokartzen aizenean, da jakizu arki izan dako penak, nere kargua mazenak utzi zintuenean. Zerrukitu zaitez eta onar nazazu.